Bueno, kaixo, arratsaldeon, Urduñako udaletxeko balkoitik transmititzen ari gara zuzenean, laster hasiko baitira Otsomaioak, laster jaurtiko dute txupinazoa, eta horren aurretik pregoia irakurriko dute hain zuzen ere Kristoren Eskola Santuko kideek. Foru plaza beteta dagoia da, eta gurekin daukagu Eduardo Iriondo, bera Kristoren Eskola Santuko kidea da, eta, bueno, zer modu zaudete guztiak? Ondo, apur baten urduri, baina ondo, oso posik. Gutaz gogoratzeko alango momentutan, ze justu aurten gauz eta jaietan izango dana, ospatzen 3 mende terdi, gure historia dela orduan, da posik egoteko, eta bueno, ia listoia mantentzen dugun, eta jaiak ondo doazen. Hain zuzen hori esan duzu ez, eskolaren 350. Urte aurrena ospatuko duzue aurten, eguna berez maiatzaren 11 da, okerrez banago, ekintzaren bat edo ingo duzue jaietan? Bai, aleginduko gara egoten aldan leku guztietan, ze apur baten gure lana bai bada egote herrian eta laguntzea aldagun gauzetan. Eta naizta izan gure egun maiatzak 11, guk ospatuko dugu parrokian taulan, baina nagusia izango da 17an, hori agotxain etorriko da, eta gauz apur baten elegantea ospatuko dugu jaietako azkenengo egunen. Oso ondo, eta orain, minutu gutxi barru prestatu duzuen ez, pregoi hori edo irakurriko duzue hemen Urduñako hiritarren aurrean, zein da bidali nahi duzuen mezua edo, zer nabarmenduko zenuke? Lehenengo gauza hori, esan dakoa, posik gagozela, eskerrak emon berdirala 300 eta piku urtetan egon diran guztiei, ze eurei eskergu gara, eta betikoa, alaitasunez, postasunean, eta guztion arten jaietan gagozen jaiak aurrera botatzen, eta egotea batzu besteekin danok ahalik eta hoberen. Ondo, eta, jaiez gain urte osoan zehar egingo dituzu ez, ospakizunak, urte aurrenaren ospakizunak, ze ekintza gehiago edo horrela nabarmentzeko datozen hilabeteetan edo egongo direnak? Bai, hilabete honen amaieran egingo dugu bueltatxo bat aran osotik, 7 eliza bizitako dugu, eta hango jendea, eta gero, hitzaldi batzuk, kontzertuk, egingo dugu kongresu bat irailean, etorriko dirala Kristoren Eskolako Espainia osoko jendea etorriko da, urrian asmoa dugu Erromara joteko, Aita Santua eta Erroma bizitetan, eta San Felipe Neri gure fundatzailearen herria lehizata. Eta gero dekugu bai erakusketa bat egongo dana azaror arte zabalik, parrokian, apur baten gure ondariarekin eta jendeak ikusteko aurrez aurre, 3 mende terdin jaso dugun ondarea eta baloratzeko guztiona dalako. Ondo, eskerrik asko, Eduardo, ondo pasa jaietan, disfrutatu, eta, sorte hone orain pregoiarekin. Eskerrik asko, bardin. Hortze Eduardo Iriondoren hitzak, esan bezala Kristoren Eskola Santuko kidea, 3 mende terdiko ibilbidea ospatzen ari dira aurten, eta laster barru pregoia irakurriko dute, hemen Urduñarren aurrean. Izan ere ikusten dugu, duela minutu batzuk nahiko gutxik zegoen plaza, orain nahiko beteta ikusten dugu, aurrak hemen aurrean, eta, kuadrilletako kideak, euskal jantzi tradizionalez jantzirik, musika, bihotza konpartzako erraldoiak bebai bertan daude, eta errepasatuko dugu pizkat, gaurko eta asteburuko egitaraua, izan ere, minutu gutxi barru lehertuko da jaia hemen Urduñan, eta ekintzan dana erreskadan etorriko da, ez? Berez, hasi dira jaien ekintzak arratsaldeko 7 hemen udaletzean, aurtengo Otsomaioetako kartel lehiaketako sari banaketa egin da, eta baita ere horren ostean, tradizioa den ongietorria jaio berriei, ez? Azken urtean jaio direnei. Orain 9 esan bezala, txupinazoa eta kalejira egongo da, beti jai fanfarrearekin, eta gero gauean zutik erromeria uste dugula soinu froga egiten ari garela eta hori erantzuten ari gara. Zutik erromeriaren atzetik DJ Delgarro egongo da gaur, eta horrekin amaituko da osteguna. Baina, esan bezala jaiak jarraituko du hemen Urduñan, 2 aste buruz eta astean zehar ere ekintzak egongo dira.
Baina bihar adibidez, agintarien desfilearekin abiatuko dute eguna, Antzinako Andra Mariaren santutegira desfile tradizionala egingo dute, eta meza nagusia bertan. Bertan, bihar da egun handia hemen Urduñan, maiatzaren 8, Otsomaio eguna, eta hori, egun gorria Urduñarrentzat, ogutegian ondo markatua. Eta egun osoan zehar egongo da jai giroa hemen, hirian. Ordu batean hirian zehar kale dinamizazio egongo da, Etxeberria aita seme trikitilarien eskutik, baita ere, esan dugu goizean badoala agintarien desfilea Antzinako Andra Mariaren santutegira, eta bertan meza egingo dela 11etan, ordu batean ere Urduñako abesbatzak abestutako meza egongo da, eta, bai santutegian eta baita hirian ere, Santa Cecilia musika banda izango dugu hemen Foru plazan, gero arratzalde partean dantza plaza, egingo taldearen eskutik, eta gauean kontzertuak helduko dira, eskualdeko bi talde igoko dira hemengo plazako eszenatokira, hain zuzen ere Burbuilak eta Guaia. Eta horren ostean La Resistencia Orkestra egongo da, eta DJ Barro. Hori biharko egunari dagokionez. Baina, esan bezala jarraituko du jaiak asteburu osoan zehar, eta, bizi-bizi jarraitu ere. Larun batean ere, egun osoan zehar izango dituzte ekintzak. Patata tortilla lehiaketarekin abiatuko dute eguna, eta baita paia lehiaketarekin ere. Eta 11:30 larun batean izango da baita ere Antzinako Andra Mariaren santutegira arrastariako agintarien erromesaldia. Horren ostean bertara heltzean meza egongo da, eta baita arrastariako botoaren berritzea. Hiritik, jaietan ohikoa dena, ez? Jaietan ohikoa den, kale dinamizazioa egongo da, Etxeberria aita semeak berriz ere, eta arratzalde partean DJ-a hemen kioskoan, Foru plazako kioskoan, tardeoa edo, arratzaldeko giro hori berotzeko. Eta gero, bihar arratzaldean, badago ere, kuadrillentzat, garrantzitsua, larun batean, kuadrillentzat garrantzitsua izaten den ekintzetako bat, gazte askok parte hartzen dutena, eta ederki biltzen duela gazteen arteko, jai giro hori, dela herrikirolak, kuadrillen arteko herrikirolak, zezen plazan egin ohi dituztenak, eta hori larun batean izango da, arratzaldeko 5 eta 4 hasita. Eta hemen Foru plazan, larun batean, mariatziak egongo dira. Eta gero, zen plazara itzuliz, kuadrillen herrikirolen ostean, bigantzak egongo dira. Nork hartuko dugu larun bat gauean Foru plazako eszenatokiak? Urduñan oso maitatuak diren Feos pero Majos taldeak. Eta horren astean Osabier Romeri eta DJ Blesifek. Ikusiko dugunez, ia gauero, Romeriak eta DJ-ek girotuko dituzte gauak, gaur egun ohikoa eta gozagarria den jai giro horretan. Bederatziak hurbiltzen ari dira, plaza beteta dago, eta espero dugu laster, hemen ikusten dituzuen mikrofono hauetatik, Kristoren Eskola Santuko kideek irakurtzea pregoia. Hemen ikusten dugu udalbatza aretoan, motorrak berotzen ari direla, prest daude Kristoren Eskola Santuko kideak, laster aterako dira, esan bezala, eta entzungo dugu, lehen Eduardo Iriondok aurreratu bezala, herritarrei bidaltzeko duten mezua. Txistulariak prest daude balkoian, medioak bebai, udal ordezkariak ere ateratzen hasiak dira.
eta hori, esandakoa. Hemen ere prest ditugu Kristoren Eskola Santuko kideak. Guk errepasatu dugu momentuz gaurko ostiraleko eta larunbateko egitaragua, gero emango diogu beste birpaso bat, baita igandekoari ere, eta hori gogoraraztea ere bai larunbatean, bai honetan eta baita aurrengo astekoan ere, Renfek indartu duela nolabait gaueko tren zerbitzua, eta Urduñatik ohiko ordutegiaz gain, trenak aterako direla baita ere 12:00, ordu 2:00 eta 3:00. Eta hori, printzipioz, bueno, 9:00 dira orain puntuan, eta abeatzear dira 8 maioak, aurtengo 8 maioak. Txistularien doinuekin batera. Bueno, guk pregoilariekin uzten dizuegu, eta ea Urduñerrei bidaliko diete mezua. Orduñeses, amigos todos, hoy la Santa Escuela de Cristo no sube a este balcón solo para cumplir con la tradición. Subimos con el corazón cargado de memoria y una emoción difícil de explicar, porque este año nuestra ciudad y nuestra escuela celebran 350 años caminando juntos. Arro eta eskeroneaz, jaso genuen gure hiri maitearen jaiak irekitzeko orea. Aurten, Orduñako Kristoren Eskolak 250 urteko historia, otoitzan, zerbitzua eta tradizio partekatua osatzen dauz. 3 mende eta eriko presentzia bizia, Orduñarren bihotzean talpadaka jarraitzen da. Fue un 11 de mayo de 1676, en días cercanos a esta fiesta, cuando comenzó nuestra historia en Orduña. Durante 3 siglos y medio hemos custodiado la esencia de nuestro origen y la sobriedad de nuestras tradiciones, pero sobre todo hemos sido partícipes privilegiados de los valores de una vida compartida en esta ciudad. Zuetako askok, beranoaldi, hainbeste Orduñarrentzat sinesmen babesleku eta etorguneak zanean eskola honetan jarraitzen duzuen. Gure aurrekoek emondako fede ondare horren parte ziride. Eta gaur, ilusioz eta itxaropenez, ondare horretan jarraitu dugu.
A menudo se nos asocia con el silencio de recogimiento, pero en todos estos años de escuela hemos aprendido una lección fundamental. No hay verdadera comunidad si no se sabe compartir la alegría. Nuestra fe y nuestra tradición también son fiesta. Guiados por nuestro patrono, San Felipe Neri, el santo de la alegría, y con la devoción a nuestra patrona de Orduña, la Virgen del Antiguo, hoy os pedimos que estos 8 mayo sean ese gran abrazo que nos damos como ciudad. Uri osoak gure zaindariari Antiguako ama Virginari egiten duzun festarekin eta posarekin bat egiten da gaur Kristoren eskola. Antiguako amak bultzara itzala jaiak alaitasun, elkartasun eta bake berrean bizitzera. Orduñako 8 maio giro paregabe hau zabaltzera goaz. Hurbilduko dira guztiei gure gozamena sentiaraziz. Este aniversario no es solo de la escuela, es de toda Orduña. Es un homenaje a nuestra constancia, a la de nuestros antepasados y presentes, a una ciudad que mima y cuida su turismo. Queremos que estos días de fiesta sean el reflejo de la hermandad que promovemos, que niños, jóvenes y mayores llenemos cada rincón de armonía, respeto y convivencia, disfrutando de la fiesta y acogiendo con los brazos abiertos a todos los que nos visitan. Nos esperan momentos de compartir y vivir la fiesta como la gran familia que somos. Disfrutémonos con toda la alegría que Orduña merece. Orduña guztientzat, adiskidetasun, alkartasun eta gozamen eguna izan daitezela. Gure kabeak musikaz, kolorez eta bizarkadaz bete daitezela. Bihotza zabalik eta guztion elkartzen gaituenari begira emango dutzugu hasiera aurtengo 8 maiori. Orduñarrok, gogoz ospatu aurtengo festak. Orduñesas, orduñeses, amigos todos, que el estallido del chupinazo rompa nuestras diferencias y convierta nuestros sentimientos de siglos en un grito único de fiesta. ¡Gora Antigua Guamá! ¡Gora 8 mayo! ¡Gora Orduña! Bueno, jaurti dute txupinazoa, Kristoren eskola santuko kideek irakurri dute txupina esan bezala, eta lehen ez dugu aipatu, baina Txomin Robina Urduñarraren zenideek piztu dute lehenbiziko txupinazoa, aurten zendu da, eta bueno, figura garrantzitsua zen hemen erian, eta horrela omendu nahi izan dute. Bigarren zuziria aldiz, Tuborra Unidoseko langileek piztu dute. Ikusi izan ditugu ere, bueno, langileen aldeko aldarriak hemen plazan, aurretik ere egon den manifestazioan, eta haiei laga diete bigarren txupinazo hori ere jaurtitzea.
Hemen musika dagoeneko hasi da, jai giroa lehertu da, ikusten ditugu kale jiran abiatu direla erraldoiak, hortik dabiltza bebai buru handiak, eta jai giroa nagusi da Urduñan oraintxe bertan. Hasi dira aurtengo 8 maioak. Jende asko pilatu da orain balkoian, baina saiatuko gara laster, ahalik eta lasterren Urduñako udaleko ordezkariekin hitz egiten, nahi zuzen ere Iker Santozildes alkatearekin eta Uxue Mendibil zinegotziarekin. Bueno, uneotan ari dira Tuborro Unioseko langileak pankarta jartzen udaletzeko balkoian. Igual barruan grabatzen dugu, jarriko dute pankarta eta bar, ose. Hiritarrak kale jiraren atzetik joan dira asko, kale jirak eraman du musika orain Urduñako kaletatik barrena. Laster esan bezala hemen izango ditugu Uxue Mendibil eta Iker Santozildes. Bitartean hori, Tuborro Unioseko langileek pankarta eskegi dute hemen balkoitik, eta borrokarako oihuak zabaldu dituzte. Betik ere, animo mezuak eta jasotzen ari dira. Hementxe daukagu Uxue Mendibil, Iker alkatea, ez dakit barrutik dabilen, hemen Kristoren eskolako kideak dabiltza ospatzen, txanpanarekin eta topa egiten. Eta ea hurbiltzerik duen Uxue eta mintzatuko gara pixka bat berarekin. Uxue, kaixo, ze moduz arratzaldeon, ze moduz hau? Oso ondo, ja lasaiago. Pozik, hasi dira 8 maioak, ez dakit, gaur hasi dira, maiatzaren 17an amaituko dira, ekintza mordoa antolatu dituzue egun hauetarako, zer edo zer nabarmentzeko? Gauza pila bat ditugu berezi aurten, eta nabarmenduko banu zeo zer, igual kalean sortzen den giroaz mantendu, igual konkurtso gastronomikoak edo kale dinamizazioa edo dalakoak, baina nire ustez egun honena izango da 9, bertan ekintza mordo antolatu ditugu, kuadrilen jokoak badaude bertan, eta nire ustez beteko da 6 plaza eta animatzen dut jendea bertaratzeko. Oso ondo. Oraintxe bertan jaurti dute Txupina Txomin Robinaren zenideek, bere biloba okerrez banago. Aurten zendu da Txomin, herrian oso figura ezaguna eta maitatua zen. Ez dakit zuek nola gogoratzen zenuten, aukerarik esan zenuen ezagutzeko. Ezagutzen genuen guztiak, Urduñan figura oso ezaguna zen, eta berezia gainera, eta eskertzen diogu familiari halako omena egiteko aukera, eta guretzat berezia da hau ospatu ahal izatea, eta uste dugu ere bere baitan berak ahalko zuela hau bestera batera bizi, eta hemen egongo balitz ilusioz biziko zuela halako gauza bat. Eta emozioak eta, horrelako egunetan, topera daudela, ez dakit, zuk nola ospatu dituzu 8 maioak eta aurten nola ospatuko dituzu?
ilusio sartzen ditugu, beti gaur kuadriarekin janaria izan dugu, eta gero ona etorri gara txupinazoa ematera, zapia janztera, eta nire ustez gauza berezi bat dira. Osea, gaude aste honetan, astelehenetik gaude zehozer ona tripan, nola ez dakit urduritasuna edo alako zehozer, eta gero eguna heltzen denean, txupinazoko eguna heltzen denean, gaude ilusioaz beteta, ez dakit eguraldiak lagunduko duen ala ez, baina guk txubaskora prest daukagu badazpada, eta irrikitan gaude. Ondo, espero dugu disfrutatzea, ez dakit horrela hiritarrei mezuren bat bidali nahiko zenieketen udaletik edo? Jaiak anitzak dira, errespetuz bizi behar dira, eta animatu ona etortzera eta disfrutatzera. Oso ondo, eskerrik asko Usue, orain ondo pasa, disfrutatu zuek ere bai, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eskerrak zuei. Eskerrik asko. Entzun dituzue, Usue Mendibil zinegotziaren hitzak. Ikusten ari garenez, plaza oraindik nahiko beteta dago, baina ia da hemen udaletxe azpian kontzentratuta zegoen giroa, hiriko kaletatik ere bai zabaldu dela. Esan bezala, orain beti jai fanfarrearekin kale jira egongo da, eta gero ja 10:00 hemen Foru plazan hasiko da Zutik erromeria eta gero DJ Delgarro. Ekintza mordoa antolatu dituzte egun hauetarako, hemendik eta maiatzaren 17 arte luzatuko dira jaiak Urduñan, gogoratu agenda guztia aiaraldea.eus atarian duzuela, guk beti bezala jaien jarraipen berezia egingo dugula, bai argazki galeriekin, bideoekin, eta gaur hemen udaletxetik zuzeneko jarraipen honekin. Honekin eta plazaren irudi batzuekin usten zaituztegu, txistulariak ere badoaz, eta honela amaituko dugu.